Lehendakari jauna, berdintasun sailburua, sarituak, gerturatu zareten guztioi eta streamingen bidez ekitalde hau jarraitzen ari zaretenoi, egunon. Heldu da emakunderentzat hain berezia den egun hau. Zorionak Miriam eta Askabide osatzen duzuen guztioi, 36 urte hauetan hainbeste lan egiteagatik berdintasunaren alde eta bereziki egoera zaurgarrienetan dauden emakumeen alde. Prostituzioaren ingurunetik datozen emakumeen bizikalitatea hobetzen lagundu duzue. Haientzako topaleku eta erreferentzia bihurtu zarete. Emakume askorentzat Askabide elkartea izan da ezinbesteko helduleku bat, espazio bat, zeinean partekatu euren kezkak, beharrak, ametsak, berdintasunez eta aurreritzirik gabe. Espazio bat euren alduntzerako. Emakunde sariko epaimaiak azpimarratu duenez, Askabideren eskuhartzean kontuan izaten dira egoera bakoitzaren dimentsio individuala batetik eta soziala bestetik. Emakume bakoitzaren istorioak eta bizipenak entzun, aurreritzirik gabe errespetatu, eta egon daitezkeen gizarte bazterketako egoeretatik irteteko laguntza emanez batetik, eta bestetik bizi duten egoeraren konplexutasun soziala kontuan hartuz. Euren egoera ezin baita ulertu bakarrik individualki, baizik eta gure gizartearen errealitatearekin batera. Sari honen bitartez, epaimaiak aitorpena zabaldu nahi die prostituzio testuinguruetan dauden emakumeekin lan egiten duten beste erakunde guztiei. Gizarte honek ezin dituelako begiak itxi, egoera zaurgarrietan dauden emakume askok bizi dituzten egoera larrien aurrean. Eskerrik asko beraz egindako lan guztiagatik.